Xabi Paia, kultura edukiak, nolabait esateko, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Enara Gartzia, parte hartze zuzendaria nolabait esateko, ezta? Arduraduna. Arduraduna, eta Garbine, Muñoa, Arratsaldeon. Zu diru kontuak, ez? Noski. Nolabait adierazteko. Zuek hirurok zarete orain, Donostia 2016-ren aurpegiak. Bueno, zehazki gaur goizean kontrakoa azaldu nahi izan dugu, Ja, baina, bai, gaur goizean zema zaudete lantaldean? Une honetan, zehazki gaur goizean azaldu garenak, 25 izan gera. 25, bai. hori da, baina hortxe azaldu dira, bai, praktiketakoak, bekadunak, eta esan dezagun proiektuak daukan maila horretan jende asko biltzen duela, lantaldea edo esan dezagun hor lanean ari garenak gutxizeago gara, egia da nolabait, lemari heltzeko ardura edo behin-behinekotasun honetan, patronatuari egin genion proposamenean, proposamen hortan azaltzen zela guk hirurok helduko genion lemari nagusiki, baina asko transmititu nahi izan duguna da, Aitorrek oso ondo esaten zuen moduan, herritarren gana heldu behar dugula, lantalde bat dagoela, eta hori zen gaur. Zuen nola bizi izan duzu, krisia guztia, adibidez, Garbine, Enara? Ez da izan egoera erresa, guretzat ere, bai, lantalde batean gaudelako, eta aurreko astean, nolabait guk ere kolpe bat jaso genulako zentzu horretan, ez? Baina, egia da, gure apustua ere izan dela pixkat horretik aurrea aitea, motivazio hori azaltzea, lantalde majo bagaude hor lanean, gaur goizean izan da agertarazi dugun momentu hori, ez? Gure aurpegia jarri hor, eta nolabait gu transmititu nahi dugun sentsazioa da, lanean gaudela, lanean jarrituko dugula, eta gaina gogotsu, eta esperantza horrekin, ez? Benetan, aurrea teatzeko. Eta eskaera bat egin diozue patronatuari. Alegia zue patronatuari esan zen dioten, tira, gu prest gaude behin-behineko ardura hartzeko, baina eskaera zehatzare egin diozu, ez, Xabi Paia? Bai, ulertzen genuen, hala planteatzen zen ere, denbora aurrera doa eta gainera gurean ordularia atzerantza, 2016 guk iraungitze data daukagu. Jogurra bezalakoa da kasu horretan produktu hau, proiektu hau, eta orduan guk ikusten genuena zen lantalde gisa alegin bat egin genezakeela, honi heltzeko azken batean patronatuak denbora, baina ahalik eta gutxien, baina ahalik eta ondoen ardezan, zuzendaritza orokor bat hartzeko. Benetako lana eta benetako erabakia esan dezagun, une horretan hor dago, guk bitartean barkuari eutsi egingo diogu, ez diogu ondoratzen utziko, baina esan dezagun kapitain egokia eta tripulazioa giratuko duena handik etorra. Alegia zuek esan zuena, lau erakundei da, espabilatu eta zuzendari bat. Formak zaindu beharra daude. Ja, pentsatzen dute txukunago esango zeniotela, baina hori, ezta? Eta bien bitartean, zuek lanean ari zarete buru belarri, ze izango da 2016? Ez dakit asko hitz egin da honetaz, eta bat eta beste, eta asko hitz egin da jendeak ilusioa behar duela, ilusioa izateko jakin behar da zerkin ilusionatu, ez? Ados, eta egia da pedagogia egiteko zerroberik telebista baino, ez? Kultur hiriburutzak dira, Europako Parlamentuak edo batzordeak ematen dituen sari edo izendapenak. Urtean 2 izendatzen ditu Europan. Eta horietako bat izango da Donostia. Donostiak bere burua aurkeztu zuen kultur hiriburu izateko elkar bizitzaren inguruko proiektu batekin. Eta nahi zuena zen, ez urte horretan bakarrik, ez bada lehenago ere proiektuak martxan jarri eraldaketa fase bat egiteko. Hori da Donostia 2016 proiektuaren helburua. Eraldaketa fase bat, kulturan oinarritua, elkar bizitza hobetzeko. Etzan egin zaila. Ja, baina, eta zertan antzemango dugu? Egia da, proiektu finkotara eraman behar dugula, eta orduan proiektuak hautagaitza garaitik nolabait 3 itsasargi ditu, 3 gai arlo edo esan dezagun, eta orduan nolabait horiek azalduta eta asko zarrazagoa egingo zait, demagun horietako bat bizitzaren itsasargia da, bai? Bizitzaren itsasargian dauden proiektuek lotura dute egunerokotasunean gertatzen diren gaiekin. Pertsonak hiritar bihurtzen dituzten horiekin, bai? Eta adibidez, bizitza hobeto bizitzeko eta bizitza hobea izateko, kirola, astiroago bizitzeko aukerak aztertzea, erritmoak, desazkundea hori aztertzea ona da, eta horretarako proiektu jakin bat adibidez da GR 2016 proiektua. Eta hori da? GR proiektuak oso ohikoak dira kultur hiriburutzatan, Marseiak 2013an zoragarria egin zuen, eta gure asmoa da gauza bera egitea. GR bat da Grand Randonnée bat, Grand Ruta horietako bat, ibilbide andana bat Euskal lurraldean zehar, eta
baina komponente kultural oso importante batekin. Balioan jartzeko lurraldeko kultur eragileak eta aldi berean kulturrekintzak egiteko ibilbide horretan zehar urte horretan. Hau da, ez dezagun egin bakarrik pagoetako paseoa eta burdinora hurbildu eta deskubritu horkoa eta kulturalki ere ze balio daukan, ez bada ekintza bat, interbentzio bat, zerbait bertan gertatu, are esperientzia ederragoa eta politiagoa izan dadin. Aha. Bizitza, bata. Bizitza. Parte hartzearen ardura daukazuzuk, ez? Nola hartuko du parte, ez Donostiarra bakarrik, ez? Ze Euskal Herriaren ere bada autoki eta urte garrantzitsu bat. Esan barra dago, partaidetzaia, nolabait proiektuaren ADN horretan edo muinean egon dela, ez? Hasieratikan kandidatura bera sortu zanean, eragile desberdinek parte hartu zuten horren sorkuntzan, eta hortik aurrera ere, gaur egun proiektuak lantzen dira momentuan, ez ditugu gure bulegoan gu gauden talde horrek bakarrik sortzen, baizik eragile desberdinekin batera egia sortzen. Hori da, partaidetza modu bat eta maila bat esango genuke, ez? Proiektu egitako askok, ondoren horiek gauzatzen dian momentuan, lurreratzen dianean ere, herritarren partaidetza aktiboa eskatuko dute. Xabik esan duen bezala, GR adibidez, egiten duen ibilbide horretan, asmoa ez da, bakarrik ibiltzea edo gauza soilakitea, bertako, pasatzen da leku horietako eragile askok ere, bertan zerbait egiteko aukera aukiko dute. Orduan, horrek bai eskatuko du lehenengo prestakuntza bat eta prozesu bat guzti hori aktibatzeko, iristen daneako, jendeak hor parte hartzeko aukera aukitzeko. Horrekin bezala beste proiektu asko daude, ez da bakarrik hori, esanet, bakoitzak izaera badauka, baina nolabait partaidetzan nahiko transversala da zentzu hortan. Beste zerbait konta didazu, itxasargi bat esan didazu, bizitza, eta hor GR-aren kontua esan didazu, beste bat? Ahotsen itxasargian, iberez, lehiaketa publiko bidez horren arduradun izateko hautatu ninduten, eta ahotsa ulertzen da, elkar bizitzarako tresna ezinbesteko gisa. Azken batean, elkar ulertzeko ezinbesteko dugun hori da ahotsa, eta hortik ulertzen dugu edozein espresio artistiko, edozein transmisio, edozein komunikazioarekin lotuta. Bai, eta horren adibide gisa, antzerkia, baina antzerkia, dantza eta hainbat elkartzen dituen, Uda gau bateko ametsa proiektua adibidez. Uda gau bateko ametsa proiektua da Shakespearek idatzitako antzeslan izugarri ederra. 400. urteurrena izango da Shakespeare hiltzenetik 2016an, eta orduan zerroberik ohore egitea, bere obra baten errepresentazioarekin, baina partaidetza izugarri zainduko duena, lurraldeko hainbat eragilek parte hartuko duena, parte hartzaileak eurak ez dira izango ikusle soilak. Bai, obra eskontza bat da, eta nahi duguna da adibidez partaideak eskontza horretara gonbidatzea, bai, eta orduan proiektuak horrek nolabait erakusten du, Europar dimentsio ere oso argia da Shakespeare presente dagolako, baina hori ere bai, Europar dimentsio hori demostratu nahi dugu adibidez nola euskaratik ere egin daiteken, eta horregatik uda gau beteko ametsa euskaratu gabe dagoen hori ere, horri heldu beharko diogu. Garbine Muñoa, diruri badaukagu, hau egiteko? Galdera, derra. Ze erakunde gadoz jarri barute, zuzendaria aukeratzerako garaian, baina baita hau diruz hornitzeko ere, ez da gauza bada esatea bai emango dugu, baina gero, plast, jarri egin behar da, eta esku pribatuetatik ere finanziazioa lortu beharko da, ez? Bai, egia da, gauzak kanpotik ikusita, egoera zel txamar batetan murgilduta gaudela badirudi. Baina, patronatuan 4 erakunde ditugu, 4 erakundeekin daukagun harremana ona da, eta beraien aldetik konpromesua daukagun, bai finantzazioan lagunduko gaituztela. Hori egia izanik, beste egia handi bat da nolabait kanpora irten behar degula eta babesletza pribatua eta finantzazio iturri pribatuen gana gehiago jo behar degula. Hasi berri daukagulan hori, baina horretan saiatu beharko dira. Alegia, herritarrak ilusionatzea ze beste, proiektuak erakargarri izan behar duela, baita enpresentzat eta hori guztiaz. Hirugarrena. Bizitza, ahotsa esan dugu, eta bakea. Eta bakea zer zentralagorik elkar bizitza ulertzeko baino, posible denean, helburua azken batean da, itsasargi honek sustatu nahi du, giza eskubideen ulermena, giza duintasunarena, bakea, identitatea, dibertsitatea, eta orduan adibide bat ematearren, badago antzerki saio andana bat sortzeko asmoa, antzerki esan dezagun talde txikiek eginak, eta orduan antzerki horretan momentu batean gatazka bat gertatuko da, arazo bat gertatuko da, eta nolabait implikazioa eskatuko zaio parte hartzailei, bereziki gaztea izango den parte hartzaile talde bati,
laugarren norma apurtu egingo da eszenatokian eta eskatuko zaie ikusteko nola konpontzen dugu hau. Zer egin genezaken gatazka hau gerta etzedin eta zer egingo dugu berriz gerta ez dadin. Adibide konkretuak dira, baina halako beste hainbatekin gabiltza lanean. Erakusketa handiren bat izango da? Jakina, badago berez dagoeneko bat martxan dagoena iaz izan zuen bere lehenbiziko atala, bakeituna hasieratik hautagaitza garaitik egonda liburuan, eta horrek erakusten duen azken batean aztertu nahi du erakusketa honek bakea nola itundu daiteke, nola landu izan den gizarteetan eta gizakiek nola adostu duten bakea lortzea eta nola gauzatu den. Ideia horren baitan garapen izugarri ederrak dituen erakusketa oso handi bat izan daiteke. Orain jende batek esan du, tira, lotsa sentitzen dugu, krisi honekin eta hori guztia. Donostiarrak euskaldunak arro egotea lortuko duzu, 2016-erako izango litzateke helburua, ez? Guk uste dugu zaila dela elkarbizitza da gaia. Eta orduan argi dago elkarbizitza sekula ez dela erraza, baina horretan aurrera egiten dugun heinean proiektuari arrakastatsua igoa izango da. Guk krisiaren aurrean uste dugu ez dakit edozein egoeratan egin litekeen, baina guk ikusi genuen argi pauso aurrera egin behar genuela, elkartu behar genuela, oso garbi daukagu ere guk gure funtzioak ditugula, gu langileak gara, lantalde teknikoa, eta bakoitzak gure ardurak ditugu, arlo kulturalean programa egina dagoen eta programa horretako proiektuak eginak dauden, dira niri eskatuko zaidana. Hori da nire ebaluazioan agertuko dana, partaidetza, ekonomia, eta horretan ari gara. Baina, Donostiarra garro sentitzea euren proiektuarekin hori garrantzitsua izango litzateke, Europatik jendea etortzea ere bai, ez? Arrazoiak eman berko zaizkio, nahiko duzu, flamendar bat etortzea edo zerrak ipanik, kroaziar bat edo galestar bat, ez? Bai, mugak lausotu berez ala etortzen dira, egia da horretan erronka zaila dagoela. Donostia jadanik ederra da, berez erakarri egiten du hainbat jende, baina jakina iruditzen zaigu kulturaren bitartez urrunago heldu gaitezkela eta mugak lausotu jakina. Eta eraldaketa fase bat izango dela? Bestela, hori hasieran aipatu duzuen zerbait bestela da, ez? uko egingo genioko geure buruari eta badago gauza bat, Europako batzordeak saria esleitzen duenean, hautagaitza amaitzen denean, hortik urte batzutara, hau da guri datorren urtean zehazki, Melina Mercury saria eman aldigu. Sari hori da, hautagaitza garaian esandakoa, bete egiten dela bermatzeko saria. Orduan ez da bakarrik 2016, 2015ean guk Europako batzordearen aurrean erakutsi behar dugu promes egintzen ura bete egingo dugula eta benetan eraldaketa horretarako bide zehatzak ematen ditugu. Eta horrek Donostiari onura ekarreko diola, ez da? Haizue, patronatuari zuzendari eskatu diozue, esan aldiozue, ze tipotako zuzendaria nahi duzuen, edo behin eskatzen hasita, ez? Bueno, gomendio batzuk egin ditugu egia da. Egin dituzu, bai. Iruditzen zaigu azken batean, lantalde teknikoa gara, eta posible den enean, azken batean pertsona horrek ulertu behar du proiektua, nolabait ikusi behar du martxan dagoen zerbaitela, aurretik dagoela, eta gero, egia da, kultuririburutza bat ez dela edozin proiektu. Zaila da, definitzea, zein dira horretarako, profil horretarako behar izanak, ez? Eta orduan, iruditzen zaigu edozein gomendio onuragarria izan daitekela. Garbine Muñoa, Enara Gartzia eta Xabi Paia, hiruroi eskerrik asko eta suerte. Eskerrik asko.